Kultura bat dizuela. Patranean itzuli bat egongo dute. Korrika, azkar, azkar! Segun, Gaizka, Cortez, bere da, urrean hartutan. Hor datoz, Txalobat, Zerintzat, Haupa, Otzando, Bamendatu, Zazetik ere, musiko gehiago. Txalobat guztientzat, Haupa Borka, Haupa, Naila, venga, Haupa guztioi, venga, Txalobat, pizkanaka, nagusien karreran ere hauek ikusiko ditugu, gureko urteetan, nagusien karreran parte hartuko duten atleta gaztetxoa ditugu hori. Haupa, badira, eta hor natoia, zenak ere, eta denak, animo denak sartu arte. Haupa, nola bidean, nola bide berdina, esaten diaten nola. No han salido todavía, ¿no? Ahora. 5:30. Bueno, sí, pero... Loza batzuk, kalako gauzak izaten dira, normalean beste gogo batzuk ere bai. Denok ere, atleta, haupa! Txalo undibal guztietan, merezu dute haueketan. Bien irtera izango da eta releboka ere bai, releboka. Venga, Txalobat, animatu. Tanto zelain neskak ere, bereik elkarrekin oso ondo, Txalobat neskentzat ere, animatu, beste itxeri bat gelditu zaieta. Txalobat bereik entzat, beste neskak oso ondo. Animo guztioi, animo Ainoa, animo Maialen, Maldi, Irati, deno Kainoa, denori, haupa, oso ondo, eta oso ondo. Burruka egitea, lehenengo itzulian lasai, eta bigarren bueltan burruka egitea erabaki dute. Julen badirudi azarriko egitela bere lagunekin, Julen azarriko Txalobat, bereta, eta duten da, Amez Korrikaren historioa, Txalobat guztientzat, eta Zendatoz, Batzetik, Markel, Aldoni, Iker, irurak eskutiko bat eta Txalobat hauen zatere. Eta Txalobat, bosgarren gutian zatere. Txalobat! Eta Txalo handi bat ere guzti haueni. Izugarrizko meritua dukate adin honetan, izaten diren Loza eta zer guztiekin amenkene aldea korrika egiten eta Txalobat merezu dute eta Txalobat, Maialen, Irati, Eli, Berotako txapeldun izangan Javier Cuevas eta berarekin batera
La de merezi, la de merezi opari sobre que nos toque, Sería así, ¿verdad? Tienda, taberna, pastelería, taberna, tienda, horretaz gain, lehen veteranoak, bainezka gero, esan tartikako txapelketa bat ere antolatu dela. Lauko taldeak izan behar dira gutxienez, hay 4 o 5 equipos que han dado. El Módalo lo dicen. Vale, la idea no hay, ahora va. Zazpi kilometroko ibilbidea, 7 kilometroko lasterketa osatuko dute. Lehen bi itzuli txiki, 3.000 eta 600 gutxi gara behar 1.800 metroko itzulia da, itzuli txikia. Gordago, Ferro Frantzita, 675 dorzalarekin. Denak egoko aurrez, animo, bolo bazen alkautera. Haupa edu, venga, venga nestak, animo Jon, venga, haupa Ziel, haupa Jon, venga, haupa Jon, venga.
Levantello. Levantello. Los pachos míos. Venga, Guisa. Cuidado, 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 cuidado. Oye, qué susto, ¿verdad? Hombre, es que estáis estorbando. Oye, ¿no lo he visto, no? Bueno, ¿estorbando qué? ¿Que no volvemos a andar o qué? Tranquila, ¿eh? Venga, Pablo. Aurrenekoak igualatzekoari atrapo, ezta? Ainhoa. Aizelas. Venga. Venga, Miquel. Apa. Bai. Eso es, entre paso de Miquel. Bueno, apunta, beste, Ahí voy. Señor. La energía nena entzirako da ezinen, bestia aurra utzu dira. Ezinen, no, Miquel beak entzu eta bestia ino aurra utzu. Ander, bella. Dana bateu. ¡Mazo! Oye, vale, Carlos Ruiz, no, Carlos Salí, ya llevamos este corte ese. Años. Y quando dice la Biblia, tu Urrengo vuelta se dira esta hemen dibera? Baina, Bera, traio vuelta, ¿Estás como tercero? Zetorriko divertatik, hemen trabaja usted. Pero Sánchez igual te toca ya la liga. Ya, antes claro, ya os leía así un poco ya. Y yo ya con el día hoy. Será ser elegido. Ya, tanto que ya tengo la junta. Al Pablo. Bien, espera. Venga, a ver. Dos vueltas por el último y luego baja. Venga. Miguel, hola, sienta, hola, sienta. Vai. Yo.
Beran. Una verdad, caupa y doña, agua y tur, venga y tur, salva, utilizar. Caupa, iba con la secretaria, caupa Fernando. Entra desde Tiru Militar, y así, lega que era americanizado de nada. Tiru Militar, leen, corre cada día que leen, americanizado de tú. Vaya, alguien que este conserva merece de usted, amén, doña se angustia o querer. Bakoitza bere ritmora, bakoitza bere marka kauztea da. Atletismoaren eta herri lasterketa honen helburua. Bakoitzak bere buruarekin lehiatzen du. Compite con su propia marca. ¡Ánimo! Venga. Aupa guztiok. Ondo. Aupa. Venga. Le he mandado. Lehen korrikalaria amendator, lehiker ikusiko dugu dozala ikusita zein den. Lehen korrikalaria Atlético San Sebastianeko kamisetarekin 653 dozalarekin Joseba Lazabal aurtengo lehen. Eta bigarrena 600 dozalekin Ander Agirre, Duatreta eta Ziriatreta Bergarara, bikaina beraren, podiuna, bigarren tokian Ander Agirre Bergarara, eta hirugarren tokirako 792 dozalarekin Gaizka Romero, 792 dozalarekin. Ramucho ere amendator, Logarren Iker Maiora, Logarren sartzen da azken euskaren zatxaloak ere, azken euskaren amendu data. Maiora, zazpireunda, hogeta maika dozalarekin, Alonso Gómez, Edu de Miguel, Eibarren biziren, Edu de Miguel. Pasaren astean, Alfa eta Meg Leia bizia, Zulaika, Mendarra esaten diate. Eta orain honen, 621 dozalarekin Goiet Garaiako Egoitz Arruti, 690 dozalarekin Jose Antonio Cirujano, eta Josu Azkonaga, Ibantar Gaztea, Gaztea zen, eta Pello Zono ere, Ibantar Atleta Gaztea, eta Triatleta ere bai, mira. Eta Pello Zono, hauek izan dira, eta amendator, Elmudar Bape bai, Jose Carlos García, venga Jose Carlos. Aupa Juan Alai, Eibartar veteranoa, Igor Fernández, Eibartarra, Roberto García, bere atetikan,
Zigoren nahola. Eta amendator Txomin Ozaro lehen juniorra ziurazki. Alfa Txomin lehen juniorra. Txalobar guztientzat. Atletak iristen jarretzen dute eta. Zazpireunda hogetu Gonzalarekin. José Ramón Fernández, Bermuarra. Eta hemen, zazpireunda hogeta maika Gonzalarekin orte bertan tablau onduan, eta zaria banatuta gero goian banatuko ditugu. Hemen dator lehenengo neska, Aitziber da Ainhoa, zukan, Ainhoa Zaz, Aitziber Urtiola ibertara, baina ez dakizan. Nik uste, Amen txoruka, txegundulari profesionala, eskerrik asko Amen, Mikel Mujika, Lourdes, ez dakit nola gertatuko den hauen taldekako zaria. Taldekako zaria osatzen zuten Ainhoa Sanz, Luis Alberto, Andres Oyarzabal eta Mikel Mujikak. Eta 30 segundo barruan sartu behar ziren. Ez dakit Ainhoak beste irukotari 30 segundo kenduko zizkion edo ez. Lehen neska izan da, baina ez dakit taldekako zarian nola ibiliko diren. Hain zen lan lagunentzako afaria. Txaloak, guztientzat, Alfa. Notor, kolega baita ere, lakin. Eta Estela, zortziluna berotan zuten, laugarren neska, oite zartua, laugarren emakumea, helbuen jazen. Internazionala da nazioarteko maila izan duen neska dugu, hainbat krosetan irabazle, eta bere azierzela, zaupa, eta maila bikainiko neska, eta berarekin sprint, lehiatu eta estuan, Aitziber Urtiola, Eibartarra, Eibarko atletismo taldeko neska, eta baita ere, Eibar triatloi taldeko triatleta. Bikain, eta hemen erbuan zartzen historikoa, Jose Luis Azkola, Juan Luis Azkola, hainbat Kleportiboko aintzinako kamisetarekin. Eta Armando López. Txalo bat Armando Zatere, Burgostik etorri da karrera autorizera eta. Haupa! Venga! Txalo bat guztientzat. Haupa Iñaki aldai, Iñaki. Venga denok. Haupa Gorka Zozo, Eibarko atleta bikaino entzu baita ere zartzen. Berez, ballista, laureun baiak, laureun esiak egiten dituen atleta, baina danetara apuntatzen dena. Eta baita ere, Malbar, Roitzen, veteranoa, 76 urte. Haupa guztioi, eta Haupa Zier, amendator, Zier baita ere, atentoraztean. Venga. Eta txalo guztiontzat. Merezi du, eta merezi duzue txaloa jotera espresatzen guztiok ere. Entonces, 6:30 a las 6:30 en punto daremos los premios. 6:30 en punto, entrega de premios. Tablao Onduan, al lado del tablao, tenéis aquellos que habéis sido agraciados con el sorteo. Y los premios del sorteo, los regalos del sorteo, los repartiremos después de la entrega de premios, después de las 6:30.
Arriba club. Eta Chalva, venga. Alta. Chalva, Luciori. Oye. Chalva. Merece Upa Néstor. Ermuko triatleta bera. Alpa. Maciel. Alpa José Antonio. Venga. Hogeita maika minutu. Horrek esan nahi du, 4 minutu terdian egin dutela kilometroa, hemendik aurrera sartu diren guztiak. 4 minutu terdian egin dutela kilometroa. 4 minutos y medio por kilómetro, todos se han entrado. Eta horretarako, korrik egin behar da. Aupa. Venga. Aupa Chalva, guztionzat. Aupa, venga. Seguiré una más. Aupa Ernesto Ezabe. Aupa Ernesto. Eta, baita jamen. Zazpire una meka bortzadarekin. Azier Kordon metan zartzen. Venga, espriñan. Zazpire una bortzadarekin. Oitzen mugatik. Javier González. Eta zazpire una mazortzi bortzadarekin. Eneko Itagirre. Chalva, Arrati Gutierrez. Eta Óscar Sáenz ere. Atzetik handiak. Aupa Óscar. Aupa Neko. Compañía, venga. Chalva, Osondo. Eta mairu minututan osatuten. Venga, Josu. Osondo. Eta amendator. Amendator, se iba hasta el correo y Aipa Manolo, venga. No. Mercedes, Joseba Larzabal, irabazlea izan dena, Mercedes, podiumera urbildu dadila. Joseba Larzabal, Mercedes, tamendi baldin babil, podium ingurura, bere txiparekin arazoak izan dira eta. Joseba Larzabal, podiumera urbildu dadila, podium ingurura. Benetan historikoak Eibarko popularretan baita ere, Aupa Dano, Aupa Bilbao, Aupa Pazzi. Benetan giro ederra karrera benetan namen datoz espriña, namek espriñako goaz. Gutxien ez afario jokatu zeuek horrela lehiatzeko. Aupa irabazle, talde honetan 695. Gonzalarekin Josu Azpiri izan da. Aupa Chalva tamen, zortzireun eta zazpi Gonzalarekin, Ainhoa Velázquez, Aupa Ainhoa, Chalva eta Ainhoaren zaten. Eta beste iruneska ere urbiltzen ari dira, beste iruneska. Amen dator. Bueno, iruneska, ez dakit, urrutik gira ez dut ondo ikusi dirudien bez. Bi neska. Zazpireun da berta
zazpin helmugati. Aupa Kristina, aupa Iner. Eta helmugan urbiltzen baita ere Ester eta Pasi. Biak elkarrekin karrera guztian. Txalo bat hauentzat ere. Eta txalo bat azean datorren neska kuadrilla eta begir duen Asier Serrano ere bai. Neska segura. Maia Polo, Dami, zortzireun egin eta bat, Rotzalarekin, eta Ana, eta Ire. Eta hau zortze helmugat izaten. Eta amen dator, Ioni Jarramendi. Jon, eta venga, zortzireun da bertamortuekin, baita ere. Iba, zortzireun da eguno etemerezi dorzalarekin Natalia Ata, sari banaketa egingo dugula. Saloa baita ere, venga, saloa guztiona, saloa Mikel. Venga. Eta hemen, hauek familia zoarekin. Idoia Cadena, venga, familia zoarekin, txaloa! Venga. Eta Fernando, ánimo Fernando. Txaloa Fernando, Fernando Serrano, que nuen zartzen, pikoa da. Pikoa. Eta segunda vuelta basaztu Rotzalarekin. Arantxa, Zigarán, zestoara. Venga, sale otra vuelta de Amén, venga, baita ere talde honi txalo bat, merezi dute eta. Gero, nesken irabazleak, Ainhoa Sanz, bigarren Aitziber Urkiola, da hirugarren Lourdes Oiarzabal. Jasoko du, Arriba en el bar del Club Deportivo con Nellos Nesca eta Mercedes Juan txalo bat neska honentzat merezidu eta 57 minututan osatuko du zirkuitoa txalo bat neska honentzat hain zuzen 836 Rotzalarekin. Mikel Erretegi, insignia eta maskinatua jarriko dio berari. Beraz, lehen jarrikoa Asier Cuevas. Asier Cuevas izan eta Mikel Erretegi eskutik insignia eta maskinatua jasoko du. Eigarren goa ez maskinatua izan behar da, ona izateko da. Zortzigarren guztia, 25 minutu eta 25 segundotan. Gero izan da, Asier Cuevas eskutik, sabia jasoko duena.
Eta, orain, izaron goian, lehen junior neskari, izan da Nerea Ziaran. Lehen junior neska Nerea Ziaran. Eta, Nerea izari amaten, nire gozoi jakatea. Eta, orain dira batera gora ego eta argazki bat. Izanon behian azten ondo egitea eta bakizetan korrika ondo egitea. Zara bat dutako. Eta beratzen batera lehen bekeran aneska Olga Herrero, Igortara. Olga Herrero, zeigarren izan da bera. Eta lehen Eibartar neska Cristina Ruiz. Aitzera izan gaudena Cristina de Urbino Ladera. Hogetik minutu eta 5 segundo behar izan ditu. Eta sari banatzen, dago tuño, Miguel de los Toyos, alcalde de Eibar. Ligaren, Ander Aguirre, Vergara. Ander Aguirre, Vergara, hogeita minutu eta 6 segundo. Ander Aguirre, izango, badaki zer lanpabide egotea. Zari gozen duela kauta minutu eta 8 segundotan osatu du zirkuitoa. Zalo bat, bientzat. Eta orain da txapela azierre jarriko dio, irabonaren txapela. Lehen azier zuebaz herrira azterketamen irabonaren. Joseba Lazabal txapelun handia. Bigarren tokian, Aitzire Urtzola, Aibartara. Eta txapeldun eta irabazle Ainhoa Zan. Gazte kategorietan, nazioarteko maila izan duen korrikalari bizarra. Urrutu goien garaiako kroketan eta garean izan korrikalari bizarra. Alkataren eskutik, zalo bat eta bulgaria, eta aziesko hartu dio txapela. Eta, orain, taldekako zaria galitzen zegoen, talde. Esaten diate, egiten musika eta handela egiten dute lagun dira, hauek, neska moduan, zaziko egiten ditzen, zertzere zila. Eta, taldekako zaria jasoko dute. Lan gaudentzako afari zoragarria, eta zertan ditena Deportivoko horregari atleta eta guzti. Eta lan argazkiko da poteratiko, zaria, jaso bezuen guztiok igo, gora argazkiko da poteratiko. Zero bat hori, eta guztiok igo polibera, eta ekaron pizkatu bat, zarritzen guztiok, venga Joseba, Ramoncho, ez dute señor Ramoncho, arrezki bat ezaratzea, guztiok eteratzeko arrezika.
esaten didatea, eta